Erreusain hori? Ez alda erreusaina! Bai, pizkat, bai? Saturnoren eraztunak, afaritarako patatak! Ara, Eneko, uste dut egon gelan norbait sartu dela. Bai, nik ere sumatu dut. Asto, sukaldero joan berri da, nerea futbol entrenamenduan dago, eta Sator ezin da izan. Sator beti, alai sartzen da. Satorrek egiten du alai dagoenean. Ara, Sator, hemen zaude eta... Nahi duzu gurekin abestu, hortan ari ginen. Ez Urbi, gaur ez dut abesteko gogorik. Ara? Afaldu eta ohera joanen naiz. Afaldu! Afaldu gabe joan beharko duzu. Zergatik? Nabaritzen alduzu. Usain hori? Erreusaina? Bai, afaritako patatak erre zaizkigu. Jo, haze eguna gaurkoa. Nire afari gustokoena. Txarra? Txarra ez. Oso txarra. Bueno, egun batzuk aldrebesak izaten dira, baina beste batzuk... Zoragarriak! Ba, espero dut biharkoa zoragarria izatea. Zergatik esaten duzu, egun txarra daukazula. Ba, dena gaizki atera zaidalako. Eskolara iritsi orduko okertu da eguna. Irakasleak lantxo bat egiteko eskatu digu, eta ez zait bat ere gustatu. Larria izango da gero, eskolatik horrela bueltatzeko. Buruketak seguru, ez zaizkio bat ere gustatzen. Egia da, buruketak ez zaizkizu gustatzen. Buruketak buru hausteak dira zuretzako. Ara Urbi, buruketa burua ustea zu bai artista. Ez zaizkit asko gustatzen. Baina ez da hori izan. Zer pasatu da ba? Irakasleak txiste bat kontatzeko eskatu digula. Txiste bat? Txiste bat kontatzeko esan dizuela, eta zer? Zuk pillo bat dakizkizu? Baina lotxa ematen zidan. Lotxa? Zuk guri txisteak kontatzen dizkiguzu ba? Baina barregarri gelditzeko beldurra nuen. Hori ba, txisteak barre egiteko dira. Baina oso txarra naiz kontatzen. Seguru zaude? Seguru. Gelako bertze aurrek oso ongi kontatzen dituzte txisteak. Baina nik ez. Gelako beste guztiek, denek. Haze kasualitatea. Denek primeran kontatzen dituzte, eta zuk ez. Konta eguzu bat eta esango dizugu zer pentsatzen dugun? Hori. Ez. Hemendik aurrera ez dut txisterik kontatuko, inoiz. Ea ba, nik kontatuko dut bat. Behin, emakume bat joan zen medikoaren gana. Eta medikoari esan zion. Aizu, nire puzkerrek ez dute usainik. Eta medikoak, ez da posible. Ea ba, bota ezazu puzker bat. Hene, arazo larria, ebakuntza behar duzu, esan zion medikoak. Eta emakumeak, ebakuntza non? Ipurdian ez, sudurrean. Sudurrean, etxuen deus esantzen. Ze hona! Ez nuke emakume horren puzkerrek usaindu nahi. Ongi kontatu aldut. Oso ongi, ez da, Sator? Bai, Eneko oso ona da txistea kontatzen. Nik ahalko banu. Kontuak kontu. Kontatu aldi ez zure lagunen txisterik. Ez. Eta gero mundu guztia galdezka. Zergatik ez duzu kontatzen? Ez aldakizkizu. Zaudete. Oraintxe bertan txiste bat bururatu zait. Esaten dio ume batek besteari. Badira 10 urten iraitak ez duela hilerik moztu. Zer da artista? Ez, purusoila. Ze txiste txarra! Badakit, baina grazia egin dizu. Badakizu zer pasatzen den hemen. Guri bioi ez digula beldurrik ematen barrigarri geratzeak. Hori da gakoa. Hori da, hau sartu egin behar duzu. Eta beste pentsatzen dutena zuri 5.
Hala da, baina hain da zaila? Bueno, agian ez zara txistea kontatzen honena, baina... Ez, honena ni naiz. Ja, baina Satorrek badaki divertitzen, eta besteok ongi pasatzeko gauzak ere egiten ditu. Zuk uste? Jakina baietz, urrengoan kontaizu txiste bat eta lasai. Aizue, beste bat kontatzea nahi. Bonanzatik datorren, hartu hau, zaldi turia, zaldi beltza. Aizue, killo, afaria prest dago. Orain gutxi arte reusaina zegoen, ba? Patatak erregin zaizkit, betz egin dira. Hala, eta orduan? Sabek elke diu, kuskus prestatu dut. Kuskusa? Hori ez diguzu inoiz prestatu. Beti dago lehenengo aldi bat. Eta ona ateraz bazitzu? Zer egingo diogu, ba! Oio beltz, oio txuri, gutxienez, ausartu egin naiz. Kuskusa probatzera ausartuko naiz. Eta falostean, txiste bat kontatuko dizuet. Ona! Afarian primeran pasako dugu. Bai, ziur nago.